Arratsaldeon eta ongi etorri danoi. Endesa Liga da hau. Endesa Liga gaur 26. jardunaldia du eta zuzenean Miribilatik Dominion Bilbao Basket eta Gipuzkoa Basketen arteko partidua eskainiko dizuegu zuzenean. Gogoan hartu izen hori, Dominion Bilbao Basket. Hemendik aurrera horrelaxe. Hor daukazue idatzita aurrenengoz, horrelaxe izango baitu izena Bilboko taldeak, Miribilako taldeak hain zuzen ere. Astean zehar eman dute jakitera, babesle berria dela Dominion, aurtengo eta atorren urterako 800.000 bat euro ipiniko dituela urteko eta beraz zorioneko dira Bilbao Basketekoak. Baita zuek ere, estreineko partidu hau zuzenean ikusteko moduan izango zarete eta aurrez aurre Gipuzkoa Basketen kontra. Jordan Grimau, Diez, Hanli eta Doblas, hasierako bostekoan Jaume Bonsarnau. Eta Bilbao Basketen berriz, Kolom zalantza izan da azken momentura arte, ez duelako behar bezala entrenatu ahal izan. Bostekoan Raul López, Bertans, Mumbrú, Herbel eta Todorovic. Arratsaldeon eta Kosan Aldalur, festa eguna Bilbotarrentzat gaur Miribila. Arratsaldeon, noski baietz, ikusita gainaz, ez, nolako aukera izan duten, ez, horrelako sponsor bat lortzeko, bueno, zoriondu behar ditugu, ez, zuzendariak, taldea eta, bueno, nik uste guztiok, ez, gaudela pozik horrek ematen dulako aukera, ez, jarraitzeko saskibaloion bat ikusteko. Eta oreka ekonomikoaren oinarria izango delako, aurrengoan Gipuzkoarrek ere aurkitzerik badaukaten, suerte hori badaukaten, eta orduan hiru taldeak izango lirake sponsorrekin. Juan de la Vega, arratsaldeon zuri ere, astean zehar zalantzak izan dira bi taldeetan. Arratsaldeon bai, bueno, iaia Gabon. Zalantzak izan dira bai, baina azkenian zalantza izan diren jokalari guztiak izango dira jokatzeko moduan. Bi zalantza nagusi genituen kanpoko taldean, Gipuzkoa Basketen, alde batetik eta Kuandinek arazoak zituen bere eskuin orkatilean, baina beroketa ariketak arazorik gabe egin ditu. Eta bestaldetik Dani Diezek gernu infekzio bat zuen, erabate ahaztuta du dagoeneko, klubetik esan digutena jarraiki, eta beraz arazorik gabe jokatzeko moduan izango da. Bestaldean zuk aipatu duzu, Kino Kulomek ere arazoak izan dituela, bere ezkerankako soaz iliesikoan, baina honek ere buelta eman dio arazo horri eta hasierako bostekoan izango da. Hasierako bostekoan ez barkatu, Raul López izango da bosteko horretan, baina baja ziurrak direnak, Dejan Todorovic, jakin badakizuen moduan, eta bestalde Ethan Wrogie ere gaurkoan ez du jokatzerik izango. Berarekin egon gara, Ethan Wrogierekin, eta esan du minduta dauka soleo bai, baina datorren asterako jokatzeko moduan izango dela Marko Todorovic. Hor ikusten ari zarete, minutuko isilunea, Alpeetan izan den hegazkin istripuaren izan diren hildakoen omenez. Horretan. Alpeetako hegazkin istripuan hil direnen omenez, esan bezala, minutuko isilune hori dena prest bada Euskal Derbia hasteko. 17 garaipen ditu eta laugarren postuan da Dominion Bilbao Basket, beraz hortxe, playoffetan gero kantxa faktorea alde izateko borrokan, eta 9 garaipen ditu Gipuzkoa Basketek, 10. nahi, eusteko, datorren urtean berriro ere, mailari eusteko. Doblas eta Todorovic, baloia gora, aurrenengo erasoa beltzek izango dute. Dominion Bilbao Basket, gogoratu, izena hemendik aurrera.
Bertans. Bertans eta Mumbruk. Mumbruk bakarkako jokaldia bai. Aurrenengo 2 puntuak Mumbruk sartu egin ditu. Bai, ni badauka gogoa, ikusteko borroka hau, leia galanta ikusteko aukera izango dugu Mumbruk eta Dani Diezen artean. Eta badirudi lehenengo aukera askotan bezala Mumbruk jokatu duela horpeko tutoian. Eta orain berdindu egin du Dani Diezek, baina historikoa izan da Mumbruren jaurtiketa hori saskiratzea, hobeto esan da. Orain 2500 eta 9 puntu dituelako, Bilbao Basketen puntu gehien egin dituen jokalaria da Alex Mumbru. Banitxena hobetu egin du. Horregatik txaloak Mumbruri. Kapitaina azken urteotan eta egia esan taldeari aldagelan sekulako indarra eman dion jokalari. Lauta. Eta ez hautsi duen errekor bakarra aurten bertan ere, 3koen errekorra hautsi zuen. Eta begiziota ditu bai minutuena eta minutuena eta partien ere zu oso urruti. Asistentzien aldiz, bera da bigarrena, baina nahiko urruti dauka rendik ere Javi Salgado. 4-2 markagailuan goitik da Bilbao Basket. Etxeko taldea, Dominion Bilbao Basket. Neri ere, kosta egingo zait ikastea, ez da? Danok jardun beharko dugu honetan orain, Josan. Bai, horrelako aldaketak denboraldia hasi ondoren kosta egiten dira, baina laiztero dituko bera. Dani Diezen kanpoko jaurtiketa hori ez da sartu. Beraz berriro ere erasoa bilbotarrentzat da, beltzentzat da. Eta Miribilako jendea pozik, noski, festa eguna dute gaurkoan, babesle berria izan da. Todorovic, Doblasen kontra, azer egin dion hor Marko Todorovic. Bai, buruzko jokaldi bikaina, dagoeneko bi saskiraketa lortu ditu Doblasen aurka, badirudi Doblasek zaitasunak izango dituela, oso mugikorra delako Marko Todorovic eta agian laguntza beharko ditulako. Doblas orain bere kontra, ez ba, laguntza eman dio Erbelek ondo, oso ondo Hanli, eta asistentzia ere meritua, ez da, Doblasek. Bai, behar ikusi du aukerik ez zeukala, inguratuta ikusi du bere burua, eta mozketa hortan Hanley adimentzu jokatu du, eta asistentzia esan duzun bezala, dotore izan da. 6-4 aurretik da Dominion Bilbao Basket. Berriro ere posteatzera, hor zango trabatu egin dute, ala iruditu zait behintzat. Bai. Nahi gabe izango zen, baina Raul López lurrera eta gizon, gizalegez. Gipuzkoa Basketeko jokalariak ere laguntzera gero. Bai, Jordi Grimauren oinarekin ikuste egin duela, hor estropozo eta Dani Diez nahiko gertu zegoen eta biak jundira, barkamen eskatzea. Eta Raul Lópezek jarraian onartu du, 6-4 da markagailua, arazoak ditugu. Markagailuko datuak jasotzeko eta zuei eskaintzeko, beraz hainbatean behin neonek esango dizuet. 7-4 orain. 8-4, bi jaurtiketa libreak ondo egin ditu eta Raul López. Lehen Juanek esan bezala, Kino Kolomek apenas izan du entrenatzerik eta horregatik. Jared Jordan barruraino, kanpoan da 10, ez da oraingoan ere. Bigarren aukera zuen hor, gaurko partido honetan 6-75 kanpokaldetik, baina ez du asmatu. Erbel, hau ere irukoa da ba, hau bai! Hau barrura! Kanpotik eta barrutik ari dira asmatzen. Bai, Dominion Bilbao Basket bikainari da jokatzen, partien hasiera oso ona egiten ari da. Esan duzu moduan, barrukaldean, kanpokaldetikan, lehiakortasun izugarri erakusten ari dira defensako lanean bikain ikusten ditugu, beltzezko gizonak, orain arte, eta normalean alaitasunez jokatzen dute bi talde hauek, kantxa irekian, joko oso ona eskaintzen dute, baina Primeran orain. Orain bai, hor ez dira ondo komunikatu, azkeneko defensa hortan Dominion Bilbao Basketeko jokalariak, eta ondo aprobetxatu du bere aukera Luis Hanli. Eta ez dakit konturatu zaren Juan de la Vega, baina Takuandin zer egon da, aldageletara joan da berriro? Baina zen ez zabetu horretaz, ez dut ikusi, baina hortxari da estiratzen eta beti bezala partian oso sartuta, bere taldekideak etengabe animatuaz, orain Dani Diezen saskerak eta txalotuaz, baina ez zabetu aldageletarako bide hartu ote duen, egia esan. 11-8 aurretik
Dominion Bilbao Basket. Herbel eta Todorovic, bi handiak dira, bata bestearekin jokatuz. Bertansek irukoa du, ez da sartuko, errebotea beltza da, ez da hau ere. Bigarrena, Doblasek. Hanli, txapela ipini dio Marko Todorovicek, 11-8 da markagailua. 11-8 Bilbao Basket goitik, partidua hasi denetik. Bai, badirudi ez, nahi duela indartsu hasi Bilbao Basketek, zainduz gainaz, puntu indartsuak ez, Gipuzkoa Basketek badituelako ez, transizioan eta kontrarasotan. Eta hemen ikusi dugu, nola gelditu dan kateatuta Raul López eta ondo aprobetxatu du jaurtiketa horrekin Jordanek, bai? Jordanek, bikoa erantzuna orain, Raul Lópezek ez da sartu. Eta pertsonala izango da hori, Hanlik, Herbelen aukerazuna. Hanlik errebotea eskutan zeukan eta. Partidua zera, bizi-bizia, gogor-gogorra, intentsitate handikoa. Jauma Ponsarnauk esan du, ez da, Baskoniaren kontra gertatutakoa ezin daitekela errepikatu. Ez, gaur tensio gehiagorekin hasi dute partida, ez? Beste aldean ere ikusten ari gera Bilbao Basketek ez dula nahi, uste gaberik, baino indartsu hasi dute partida Gipuzkoarrak ere, eta momentu honetan txakal txiki bat ari dira pasatzen, ez? Dominion Bilbao Basketeko jokalariak. Badirudi, ez? Partida aurrera joan ala, hortzen joango direla defensak, baino oraindik, erasoko jokoa ikusten ari gera. Aurretik ipinita zegoen GBC, hala ere, Herbelek orain buelta eman dio. Markagailuari eta berriz ere goitik dira Dominionekoak. Ona, jaurtik eta irukoa da. Ez badatoz begiratzera. Irukoa den edo bikoa Zalantza den. duen, hori da, marra zapaldu ote duen. Ez dut ditu zaineri, Uste errepikapen bere horretan. apaile nagusiak, berak ez du zalantzarik eduki. Irukoa eman dutela ikusi bezan laster. Onuntz etorri da Mairuntz eta hori ari dira begiratzen. Saskiratzaileei begiratu ezkero, Dani Diezek lau ditu, Hanlik ere bai. Todorovicek lehenengo biak Doblasi erasoan sartu egin dizkio, baina poliki-poliki Doblas ere antza biko borroka hori berdintzen ari da, ezta? Bai, eta errebotean nahiko zuzen ikusten dugun taldea da Gipuzkoa Basket, baina arte, ez? 3 errebote erasoan lortu ditu, eta horrek eman dio aukera, ez? Pixkanaka gerturatzeko markagailuan, eta ez hori bakarrik, aurreatzeko ere bai, ez? Irukoa eman diote. Irukoa da, Hori. beraz, Dominionek 13, 15 GBC. 13 ditu Dominionek, 15 ditu Gipuzkoa Basketek. Eta Jared Jordan joaneko partiduan egin zuen partia bikaina berdintzeko asmoarekin. Oso ondekin dio norgehiagokari, 5 puntu dagoeneko eta jaurtiketak oso ondo aukeratu. Bertan sekorain, ez, errebotea Hanlik. Hala ere ies egin dio. Herbel, azti hor, zur ibili da, baina ez du bigei bateko izango horregatik dago ere buruarekin aserre, ez da? Bai, Hanley kontrolatu ezinik errebote hori, Herbelek aukera izan du eskuartean baloia lortzeko, falta nabarmena egin du baina zatzetik Hanley, eta aukera paregabekoa izan du, ez? Bi eta jaurtiketa gehigarri bat lortzeko, azkenean desorekatu eginda eta horregatik bere kezka. 13 ditu Dominion Bilbao Basketek, 14garrena orain, 15 GBC, Gipuzkoa Basketek. Eta hortxe Gipuzkoarren saskipean ikusiko dugun lehia ere interesgarria izango da. Izan ere kontuan hartu behar dugu Gipuzkoarrek laugarren onenak direla defentsako errebotean eta bizkaitarrak laugarren onenak erasoko errebotean. Dani Diez. Jordi Grimau. Ez, Uztaian jo eta kanpora. Eta orain Kino Kolon berriro ere. Jokua antolatzeko lanean. Ez du gaur aserako bostekoan ipini. Sito Alonsok egin ditu lehenengo minutuak. Raulek barrurantza bertan ona. Ze ondo jokatu duen sistema, ez? Lau jokalari lerro batean kokatuta hor jaurtiketa libreko inguru hortan. Utsune nabarmena hor barrukaldean eta ondo loratuz baloia aukera izan du, ez? Bertan ze bukatzeko. 17 ditu Dominion Bilbao Basketek, 17. Gipuzkoa Basketek berriz 15.
Doblas. Markagailu hori ez dago ondo, Gogoratu. 17 ditu Dominionek. Hori da, orain bai. Badirudi beraz, markagailuarekin genituen arazo teknologiko horiek konpontzen ari garela, eta beraz, 17-15. 3:30 falta da. Lehenengo laurdena bukatzeko, orain goitik dira Dominion Bilbao basketekoak. Eman egingo aldiot, Ez du balio. Redondoko argi zuen. Falta egin bezan laster, jada ez ezatzen ari zen saskiraketa. Bai, zerkako bloke hortan nahizun aprobetxatu aukera, baino hor bertan egin dio falta eta horregatikan, Redondo kargi zeukan. Todorovic oraindik oso urrun uztaitik. Kolom eta bertan zirukoa da erdi-erditik egindakoa bai. Bertansek, Iris Bertansek sartu duen hirukoa. Oker ezpanago, lehenengoa Dominionentzat bai. Gipuzkoa basketek bat egin du. Bat sartu du, Jared Jordanek, antolatzaileak egindakoa hain zuzen ere. Eta Sito Alonso desesperatuta, behin eta berriro Will Hanley leku beretik aterata, mina egiten ari zaio, hortxe oso vertikalki jokatzen ari estatu batuarra eta 6 puntu sartu ditu dagonek. Utxartea kantxan, 22 Dominion Bilbao basketek, 17 Gipuzkoa basketek. Euskal Derbia da, Endesa Ligan Euskal Derbia urtengo azkena. Miribilan, Dominion Bilbao basket eta Gipuzkoa basket elkarren kontra, momentu honetan 22 ditu. Etxeko taldeak eta 17 Gipuzkoarrek. Tako handin, kantxan. Bai, aldaketa egin du beste aldean ere aldaketa bat egina zeukan Sito Alonsok. Antolatzailez aldatu du, Raul Lopezek zintzulako gelditu Jordanen joko hori. Nahi zuen probatu Kino Kolonekin, orain arte ez du askorik lortu, Jordan nahi bezala ari delako kudeatzen taldea. Eta bide hortatik jarraitzen du, Inposatzen gainaz nahi duen erritmoa. Horretan abila da, oso trebea. Jared Jordan orain ala ere, ez dira ondo konpondu hor, ez dute elkarru lertu. Doblasek eta Jordanek, 22 eta 17, oraindik ere beraz, markagailuan. Bai, paseatzen erraza, Trabeska kokatuta zegoen hor David Doblas eta pase hori jasotzeko zaitasun izugarriak zituen. Bai! Baleko, Bigei batekoa izango da, hori badu Bertansek. Hori badu Iris Bertansek. Abia da honekin ezin da, gelditu ezina bihurtzen da jokalari hau, laguntza. Berandu xamar iritsi da, hemen ikusten dugu, kontaktua nola... Egon badago. Bai, ikusteko arazorik geneukan, eta David Doblas aukira, ikusita laguntza hortan oso berandu ibilidako, baina ardura, lehenengo ardura Tako Handinena zen, laguntza egitea joan da Doblas, baina Tako Handinek erneon berko du. Eigarria ere bai, 3 puntuko jokaldia, beraz, Dominion Bilbao basketentzat, 25 eta 17. Eta Bertansen eta Erbelen artean, Gipuzkoa basket bezain beste puntu daramatzate, biak oso ondo, 9 Erbelek, 8 Bertans, eta gogoratu, Bertansek berak hemen jokaturiko azkeneko partidan, 28 puntu sartu zituela, bere urteko partidarik honen, orain arte, eta gor hori berdintzeko moduan da. Hartu du bolada itxura batean Bilbao basketek, Josan, esan nahi dut, erasoan ezin ez ari da Gipuzkoarrak eta 8 puntuko aldea du orain Dominionek. Kolom, ez, zigerri egin diote hor paseari, kontrarasoa burutzeko modua orain Gipuzkoa basketek garbi, Jordanek. Doblasek ere bigarren falta egin du, horrek ere ondorioak izango ditu, egia da, noiz behinka Julen Olaizolak defentsako lan hortan partia pikaina betetzen dituela, baino arazo bat gehiago izango du oain Ponsarnauk, kudeatzeko barneko joko hori. Eta esan dezuna, Bilbao basket badirudi hartu duen abiadurarekin eta defensa honekin erosoago ikusten dugula. Tako handin. Bertansek egin dio pertsonala. Dantzan ipini zaio aurrean, ez da? Eta aldaketak orain. Erbel aukira, eta Latavius Williams kantxara, horren
Bi pivotekin jokatuko du aldi berean, batzutan ere ikusi dugu Formula hau, Todorovic eta Latavius Williams aldi berean, hori ikusita ere dantzan jarri du alkia Jaume Ponsarnauk, Will Hanley atxen minutuak, Jarotzevitz kantxara eta baita Tobias Borg ere kantxan dugu. Erbelen lana bikaina orain arte, 9 puntu, akatsi gabe, errebote bat, defensan oso zuzen, baloratuena partiduan. Ez dago horren ohituta atakoan dinolako blokeoak jartzera eta mugitu egin du Gerria nabarmen, ikusi du aurrean zegoen epaileak eta falta adierazi. Kolom, Borg eta Kolom, Umbru eta antolatzaileak gaztea berriro ere Borg. Lehengoan 12 minutu jokatu zituen, ies egin dio, edo ikutu egin diote baloia, igual defentsa ona ere izan da, bai, izan liteke. Jordan, Takuandin, Olaizola goian laguntzen, Takuandinena irukoa da, ez. Errebotea Mumbruk. Azken erasoa, azken bi eraso, oraindik ere geldituko dira. Laurden honetan, Todorovicen zain, Kino Kolom. Barneraketa, ez dago biderik. Dagoeneko 3 baloi galdu ditu, Kino Kolomek. Astean zehar ez entrenatu izan hori ere igerriko da, ez da? Nabaritzen da, erritmoa ez dezu mantentzen, burua gorputza baino azkarra joaten da, eta hori gertatzen ari zaio momentu enten, ez? Defensan zaitasunak eta erasoan, orain arte ez du lortzen nahi duela. Eta goi mailako kirola da, hemen noski, aurkariak punta-puntean izaten dira, normalean. Jordan, 5 segundu, barrurantza, zein jokaldi aparta. Zein jokaldi aparta burutu duten horrek, Gipuzkoa basketekoek, haserre bere taldearekin. Sito Alonso, baina ondo egindakoa izan da, Ondo baliatu du, blokeo zuzen hori, hor pasabide izugarria aurkitzeko aukera izan du, Jordanek laguntza guztiak oso berandu iritsi dira, eta normala denez Sito Alonso haserre egoteko motiboa baditu, azkeneko defensa horrekin, baino Jordanen merituari izan da, erritmaldaketa hori. Ezagutza ere aipatu dugu astean zehar atarikoetan, Esan nahi dute Jon Txakartegi eta Lolo Entinasek ondo asko ezagutzen dute Sito Alonso, elkarrekin 3 urtean egin dutelako lan edo urte askoz egin dutelako lan besteak beste, baina gauza bat ezagutzea. Pivot. Pero lo va a hacer Alex. Lo va a hacer Alex, mirad. Está aquí ahora Raúl. Aquí Alex, bloqueas a Tobías para venir tú. Marco, ¿vale? Para tirar Marco. Raúl que suba. Bi segundu, laurdena bukatzeko. Ondoko marratik atera beharko du Bilbao Basketek, ez dakit. Helburuan ikuste, pizarran ikustitekoren arabera baloia Marko Todorovicen eskuetan jartzea dela eta honek jaurti dezan. Raúl López, ez da sartu, 25, Dominion Bilbao Basketek, 21, Gipuzkoa Basketek lehenengo laurdena bukatu denean. Estraineko partidua dute Bilbao Basketekoek Dominion izenarekin. Lehenengo laurdena bukatu denean 25 eta 21 dira aurretik. Baina une bat, 11-12 esate baterako goitik ere izan dira Gipuzkoarrak. Pareko doa oraingoz Euskal Derdia. Bai, ikusita gainaz nola dauden zenbakiak, alde baten eta bestean, 3 jaurtiketetan 2 sartu ditu Dominionek eta bakarra orain arte Gipuzkoa Basketek, bestela porzentai oso altuak lortu dituzte 2 jaurtiketetan, oso zuzen ari dira jokatzen, antolatzaileen lana orain arte bikaina ikusten ari gara, erasoko lan hortan, defensan zaitasun gehiago ikusten ditugu. Orain Josep Frantz, bigarren laurdena hasteko, eta esan dezuna, eraso aldetikan joko oso polita, defensan agian gehiago eskatu behar zaie bi talde. Takuandin, Frank, Kolom dauka aurrean, 4 segundu, jaurti beharko du Dinek jaurti bai, sartu ez. Errebotea Jaroševićek, ez da ere. Azkenean Williamsen eskuetara, baloia horregatik pozik, Miribilako zaleak.
Eta Burrumba, gaur egia esan, Donostiatik ere, Gipuzkoa basket zaleak ere etorri dira. Williams, ez da sartu, baina esan nahi dut, badaudela. Gipuzkoarrak ere gaur beren taldea animatzen hemen, Miribilan. Bai, Omnes Uni Peñako kideek, autobus bat antolatu dute, eta 100 zale inguru ikus daitezke horko goiko eraztunean, Gipuzkoa basketeko zaleak bere taldea animatu. Aurrenekoa bai, Williamsek eta partiduko lehenengoa du. Apenas jokatu duen. Lehenengo laurdenean, minutu pasatxo. Bai, eta harrigarria bada ere, Mumbruk ere orain arte 2 puntu bakarrik sartu ditu, Dani Dizek lau, hor borroka latza daukate, ez, alkarrekin ikusten ari gera, ez, oain eserita daude bi jokalari hauek, baino kantxan... Baina Mumbrurenak historikoak izan dira. Bai, hala ere baindikan aukera izango dugu, ez, puntu gehiago bi jokalari hauekin. Nik uste horixe buruan zeukala irten duela kantxara, Berehala, lehenengo jokaldian neronek egingo dut eta horrela beste lan hori aztu. Azkenean baloia beltza da. Kolom, gorputza atzera, ez. Ustela jaurtiketa Williams. Errebotea Todorovic eta Williamsen artean da min hartu du, zein da behan dagoena. Olaizola, bai. Kolpean ikuste hor zur inguruan, Ukondoarekin oso ondo babestu du hor jaurtiketan Williamsek, zirkulu erdiaren barruan zegoen Olaizola. Bai, gorantza etorri denean, ez da, Ukondoarekin behar bada. Nahi bai, baina kolpea jaso du Julen Olaizu. Latavius Williamsek lehen biak sartu ditu. Odoletan da, eta bai, laketa eskatu beharko du Olaizolak. Bai. Gol jario dut. Bai, eta epaileari esanez, ez? Zurrean kolpea baldin baukat eman diatelako da. Lurra ere garbitzen ari dira, odol tantxo horiek kentzeko, baina jaurtiketa libreak Williamsek, Latavius Williamsek izango ditu. Lan bat izango alda. Bai, gehigarriak. Bat baino ez. Eta orain Uztaipean, beiratze nolako aldea dagoen, batez ere gogortasunari dagokionez. Jarotxevic eta Huskic alde batean, eta Latavius Williams, bera. Wow! Ez da usarri ikusten. Ez. Jaurtitzaileak errebotea jasotzea eta horrela bukatzea gutxitan ikustea, ez? Eta, bueno, oain zeitasunak, Ponsarnauk ez du arriskatu nahi, doblasekin, bi faltarekin dago aulkian eta oaindikan 8 minutu tardi gelditzen dira, ez? Bigarren laurdenean, goizegi arriskatzeko, 3. falta egiteko aukera izaten delako, ez? Eta hori badakite dominioneko jokalariak eta bere aurka jokatzeko aukera izango dute. Horregatik aurkian. Amargoitik Dominion Bilbao Basket, orain arteko tarterik handiena hoxe da. Eta Jaume Ponsarnauk esan du, astean zehar, tonuan asmatu behar dela, ez da? Kontrako taldeak partidu fisikoa nahi baldin badu eta horretan badiar du, norberan taldeak ere hori egin behar duela. Ez dela berlurrek euki behar, ez da, beti ere noski arauen barruan. Bai, bueno, badakigu, ez, Bilbao Basketek. Wow! Ikusgarri, orain Todorovicen goitiberako saskiratze hori. Krisi momentua da Gipuzkoarren. Bai, barrukaldean oso bigun defenditzen dute, Jarotxevicek eta Huskicek, eta ondo ari da aprobetxatzen aukera hori Dominion Bilbao Basket, ez, Todorovic eta Williamsekin. 23 eta 21, Dinek urrunetik, ez? Baloia beltza da. Baloia Bilbotarrentza da. Eta buru apurtxo bat galdu duelakoan da Jaume Ponsarnauk, bere taldea Jordanekin asko zobeto aritu lehenengo minutu horietan, hori dela eta antolatzaile estatu batuarra berriro kantxan da. Kolom eta Todorovic. Bi handiak elkarrekin lanean orain, nik uste badutela sensazioa Williamsek eta Todorovicek, Jarotxevic eta Huskic baino gehiago direla. Bai, noski baietz nagusi direla, badakite argi eta garbi horregatik ari dira, ez? Ez bakarrik bi jokalari horiei, baizik talde guztia, ez? Kargatzen eta zigortzen hor barneko jokoan. Aldatu egin du. Orain Ponsarnau, Jarotxevic eseri egin du eta janli da.
Bostekoan berriro. Bertans. Kolom. Bertansek irukoa. Ez. Errebotea beltza da. Williamsek. Jaskitxekon posizioa hartuta bazeukan. Jaskitxek, baina kendu egin dio atzetik Williamsek baloia. Kolom, goitik. Wow, zer da hau? Utxartea Ponsarnak. Utxartea Ponsarnak kantxan, Dominion Bilbao Basketeko 25, Zuti jendea Miribilan, GBC-ko 21. Hogeita amabos ditu Euskal Derbian Dominion Bilbao Basketek, 21 Gipuzkoa Basketek, baina azken partziala bolada hundia, 10 hutsekoa Bilbotaren alde. Bai, Dominion Bilbao Basketen jokoa bikaina ikusten ari gara bigarren zati hontan, bigarren laurden hontan, eta noraezean momentu batzuetan, ez? Gipuzkoa Basket ondo aprobetxatzen ari da gainaz barneko joko hortan, esan dezuna 10 hautseko partziala, behartuta eskatu du startea, ez? Ponsarnauk ea zerbait moldatzeko aukera badaukan, eta ea zerbait... Hor erantzuna. Sistema atakoan dinen kanpoko jaurtik eta hori egiteko eta asmatu egin du gainera estatu batuan. Erbelda kantxan Hanliren kontra orain. Douglas laguntzera, Kolom. Ez du jaurti nahi. Barnerak eta kanpoan Bertans 4 segundu. Kolomek jaurti egin beharko du, irukoa da. Ez da sartuko, errebotea Dinek. Jordan azkar jokatu nahi dute orain. Donostiarrek. Gehiagitxo, hortxeta azkenean urratxak egin ditu Dinek. Hain gertu zegoen Jordan saskitikan, ez detu lertu zergatik. Lehenko batean ere esan genuen, asistentzia emale onaina da. Endesan. Baina batzutan badirudi, benetan nahiago duela asistentzia eman sartzea baino. Bai, boza ematen dio, ez, taldekideari, baino beak ere bukatu behar ditu horrelako jokaldiak. Berriro ere eraso errebotea, bigarren baloi bat, takoan Din orain, baloi eskuetan duela. Errebotean asko sufritzen ari da. Bigarren laurden hontan Gipuzkoa Basket, Dominion menpean hartuta, ez, GBC, eta oain badirudi, nahi duela defenditu erasoan, baloia esku artean daukan momentuan Jordan. Ederra keinua, hori jokaldia hori, ez da sartu ala ere azkenean. Berriro ere Jordanek dauka baloia eskutan, pertsonala egin dio Borja. Eta zerre bere buruarekin Jared Jordan, baina ere bere taldekideen txaloak jaso dituz, jasan oldarko horraritu da, sarrera horretan, gero ere rebotea hartzea lortu egin du. Orain aldaketa bikoitza egaleko postuan, lehen aipatu duzuen lehia interesgarri hori, iragana etorkizunaren aurka Les Munbru eta Dani Diez. Eta biak orainean. Hori da. Elkarren kontra. Takoan Din. Borg dauka defendatuz, bere atzetik. Kateatuta gelditu da, ez du ala ere gero Douglasentza pasea ikusi. Eta ikusi duenerako Williamsek igerri egin dio. Borg. Rotazioan, postu desberdina dira, baina rotazioan Andiositxe aurrea hartu dio Borg gazteak, Bilbao Basketen. Garbi gainera. Bai, ala dirudi, ez, Andiositxek konfiantza gehiago behar du, Zito Alonsok aukerak eman dizkio, ez du ondo aprobetxatu, ez ditu ondo aprobetxatu aukera horiek, eta badirudi Borgek zerbait gehiago ematen diola. Defentsan batez ere, eta Zito Alonsok berak esandakoa da, utsen bat edo beste nabarmena egin izan duela Andiositxek eta hobetu beharko duela, bestela ez dituela minutu asko jokatuko. Gogoan izan gainera, Uruagi lesionatuta dagoela, Mendiak apenas jokatzen duen, eta Dejan Todorovic zigortuta. Hainbeste aukera izan ondoren ez balditu aprobetxatzen, beha jakingo du. Eta ditze falta honek benetan baldintzatu dezake lehia, orain arte ikusi dugunagatik, bederen, David Douglasen hirugarrena dagoeneko, ez dator bat ere gustora Pedreñako aulkira, eta berriro ere Juskitxekin probatzera behartuta dago Jaume Ponsarna. Hori bai gogortasun askatu diote binja berriro Juskitxi. Bola txarra darama, David Douglasek. Bai.
azkeneko partidatan eta ez du lortzen, ez, iazko jokoa. Eta buruakin ezetz egiten du, ez, askotan taldekidek ere saiatzen dira, ez, baino beak ez badiu aurrera pasoren bat ematen. Bai, konfidantzare izaten da, ez da, bolada Askotan, bai. txarretan sartu ez gero, hortik zulo hortatik irtetea ez da erraza izaten. Baina hor, bide bakarra dago, landu, entrenatu, eta norbera takiena egin. Beti bezala esatea errazagoa da Gero egitea. Baloia zuria izango da, baloia Gipuzkoarrentzat da, borroka gogorrean hor Hanli. Dena den gogoan izan, Miribilako kantxa honetan aurten bakarrik Kaik irabazi duela, hori ere datua da. Bai, hori ere aipatu behar dugu, ez? Dominion Bilbao Basketek etxean partia galanta jokatzen dituela eta Gipuzkoa Basketek zailtasuna dituela etxetik kanpo irabatzeko, ez? Orduan, hori kontuan izan da, favorito Bilbao Basketa, momentu honetan, partia. Bigei bateko jokaldia izan du hor, Hanlik oso ondo, barrurantza beldurri gabe sartu da. Ondo jaso du baloia, eta hor, pertsonala egin diote, hala ere, kristalean lagunduta barrura. Eta Jordanen pasea bikaina izan da, dagoeneko lau asistentzia darama, Hartfordeko antolatzaileak, aipatu zuen bera dela ligako honen arlo honetan, eta ligako bigarrena, zerrendako bigarrena, gaur aurrean du Kino Kulon, hain zuzen ere. Eta jasan ez da kasualitatea, ze aurreko 3 urtetan, bai Frantzian, baita Alemanian ere, Jared Jordan ligako pase emale, asistentzia emale nagusia izan da. Pertsonala egin diote hor. 35 eta 26, badirudi, Jaume Ponsarrunak eskatu duen utxartearek, ez da, bolada apurtu eta beste patxada bat eman diola Gipuzkoako taldeari. Bai, partidak txinparta galdu du, defensak gogortzen joan diren einean, eta, partidak beste itxura bat hartu du, egia da, ez? Aldea mantentzen duela Dominion Bilbao Basketek, hori ere egia da, baina, orain ikusten dugu. Talde Gipuzkoarra hobeto kokatuta kantxan. Jordan eta Diez. Barrurantza, Puskitsi. Pertsonala egin dio Mumbruk. Eta hortik edak izango ditu, Puskitzek. Dagoeneko taldeko 5. da. Bi taldeak daude bai bonusean. Eta poliki-poliki 14ko diferentzia zena laburtzen ari da Gipuzkoa Basket. Lehenengoa ez. 2 puntu. Ez du punturik egin orain arte. Puskitzek, hortxe du. Lehenengoa gaurko partiduan. Kino Kolomi txaloak, Miribilako zaleek izan ere, badakizue, astean zehar lesionatuta ez du entrenatzerik izan, eta bere alegina eskertzeko modua izango zen hori. Ze ondo gelditu da no Raúl López. Ikusi du aukera, gainditzeko Jordanen defensa. Hori badu. Noski, pikekoak. Mago ere bai, ez da? Bere ala irakurtzen ditu jokoaren goraberak. Jordan! Atzetik pasea Dini, ez zen ba erraza, Askotxo, behar bada. Bai, paseatzen txarra, baina nik uste hor Tako Handinek nahi zuela gainditu, defenditzailea bote luzea eman du, eta hi esegin dio baloia eskuartetik. Herbel, luze gelditu zaio. Errebotea zuria da, orain azkar jokatu nahirik Jordan. Ez du lagunik, bai, aurkitu du Diez, ez dagoela pertsonalik. Herbel, eta orain bestaldean kontrarasoa egiteko moduan, Mumbruk keinua. Bertan zabalik dauka, txokoan bakarrik, ez da. Ederra ikusgarria orain, Dinek egin duena, ez da? Bai, teknikoki oso jokaldi bikaina, ez, ikusi dugu. Partida badauka oain abia da, transizioan gusto jokatzen du Gipuzkoa Basketek, eta horren jakitun saiatzen ari da, ez, abiadorenekin puntuak pilotu. Bai, eta 30garrena ere harrapatu du, 37 Dominion Bilbao Basketek, GBCek, Gipuzkoa Basketek,
30 ditu, krisialdia pasata dagoela dirudi. Gipuzkoako taldea entzun dezagun, Sito, Alonso. The three-point shot, open shot, very well, very well. Una cosa solo, por favor. Meteros en la cabeza que es muy importante el green de Hanley. Pero para eso no tiene ni que parecerle a Axel ni a Latavius que gana ventaja Jordan. Es muy importante. Ya, pero es que no bloquea. No está bloqueando nunca ahora, ¿eh? Ahora en las 3 últimas está bloqueado, ¿eh? Entonces, gritamos un buen defiende, ¿vale? Y entonces cambia el ritmo. Y todo el mundo preparado. Muy bien, Dairis. The last switch. Very well. Cambiar el ritmo. Mirad, si están en 1-2-2 ahora, nos colocamos en pivot. Pivot. 1-2-2. Pivot. La primera, 32. Ikusgarria benetan lehen hor Williamsek egin duena, gero Todorovicek, hauetxek izan dira momenturik ederrenak Dominion Bilbao Basketen alde. Une horretan defentsan indarra eta kokapena eta galduta zituen Gipuzkoa Basketek, baina berriro ere partiduan sartu dira, 37 eta 30, 14 diferentzia tarte hura orain erdira ekarri dute. Bai, zerbait hobeto ari da jokatzen, oain zona prestatuta zeukan Ponsarnauk, buruzko defensari buelta eman dio, oain, bueno, bazirudien bildurra zeukala Sito Alonso gea zonakako defensaren bat egingo zuen edo ez, eta, bueno, zerbait gutxienez asmatu du. Williams, berriro ere, Nahi bezala, errebotean, Latavius Williams, 7. errebotea du eta horietarik 6 erasoan egin ditu. Hartu. Bai, partida ari da jokatzen, Inork ez dauka, gaitasunik bere jokoa gelditzeko eta nahi bezala ari da jokatzen hor pinturagune hortan. Hanleren bila orain ez, Todorovic eta Williams nagusi, Mumbrú, Garbi. Ba egia da, orain Sitoren utxartea eta gero, berriro Bilbao Basket hobeto. Esan nahi dut, askotan, badirudi, entrenatzaileek esaten dutena, gero kantxan ere ikusten dela. Ba, noski bai, defensa gehiago eskatu du, Jordanen gainean, badirudi hori saiatzen ari dela, bere jokoa gelditzeko eta bere transizioa. Eta gero, zerbait gehiago jokatzeko aukera daukate, talentu izugarria dauka. Momentu honetan kantxan Sito Alonsok, eta hortan ari dira saiatzen. Bertans, goitik, ez, errebotea, Todorovicek, baina erasoko erreboteena Sarraskia egiten ari. Gainera aipatu du Ponsarnau Katarikoan, Bilbao Basketen indargune nagusietako bat dela, erasoko errebote hori, eta iasan erakusten ari dira, Lataviusek 6 hartu ditu, eta biko honekin, orain berriro ari dira elkarrekin batera Todorovic eta Latavius, sekulako mina egiten ari zaio talde gipuzkoarari. Ba, eta azpimarratzeko, ez dago laizola, Juskic eta Hanley orain arte ez dira oso gogortasunez ari defenditzen, eta ez dakigu laizolak arazoak dituen edo ez. Aulkian da, eta kotoiak eta ditu hor sudurrean, lehen odoletan jarraitzen zuen duela gutxi, eta antza ezin du geratu odol jari hori, baina, behintzat aulkian da, kamisetarekin, eta nik uste biharretzatian jokatzeko moduan izango dela. 6-0 partziala, berriro orain Bilbao Basketen alde. Doblasen 3. faltak ere ondoriak izan ditu, barneko joko hortan, eta bea ez dagoen momentuan asko nabaritzen da. Erreboteko lanean. 10, irukoa da, barrura! Irukoa, Dani Diezek, arnasa, emanez, Gipuzkoa Basketi, 33. puntua. Erantzuna orain, bestaldean, baita hau ere. Baita, Raúl Lópezek ere, festa! Huertas ere jokoan da, gogoan izan, minutu batzuk emateko taldeari rotazioan. Jordan, azpitik, ederra, ikusgarri. Jordanen bidea eta zein garbi ikusi duen Hanley. Bai, badirudi, retrovisoreak dituela, eta oso ondo konpontzen da gainaz Wick Hanleyrekin, bizkarra azkar rapatzeko doa izugarria dituen jokalaria da, eta azkar mugitzen da gainaz ondoko marra inguru hortatikan.
eta Jordanek ere oso ondo daki, nun dagoen beti kokatuta Hanley. Bai, eta Jordan eta Hanley biak konektikatekoak dira, lagun honak, eta astonetan itzalditxo bat ematen, aritu dira Donostian, ingelesez, eta oso harrera ona izan dute. Zein zen hori errebotea eskatuz? Garbi entzun dugu eta... Lolo Encinas, zera uste dut, bai, laguntzailea, Ponsarroren laguntzailea. Horba, bai, ez da gertatu lehen gertatu dana, ez da, nahiz eta Kolom ez den Williams, baina... Bueno, Monbruk gauza bere egin du, bere errebote hartu du, jortiketa librea utxe egin, eta gero bere errebote hartu du. Gero berriro utxe egin du, ez Williamsek bezala. Horregatipa behar bada agindu hori, eta bai, errebotea Gipuzkoa Basketekoek jaso dute. Azken erasoa izan daiteke hau, lehenengo zatian. Jordan. Huertasek ez du jaurti nahi oraingoz. Jordan berriz ere. Orain bai, txokoan, irukoa da, ez da sartuko. Errebotea beltza, 8 segundu oraindik. Badauka denbora Munbruk, hala ere berak egin nahi jokaldia, Williams. Zondo Munbru, Maixua, Munbru, Bai. Begiekin kronoari begiratu, ez da? Bai, bazirudien gelditu inbertzula, buelta erdi bat egin bertzula, berriz ere ondoko marra irabazi, eta hor gelditu da, ez? Zain, aber nun zegoen Latavius Williams. Hala ere Williamsek, zer, Kolom minatuta behar bada, ala nekatuta. Ez da, keinuak, iruditu zaizkit, min keinua egiten ari dela Kolom. Atxeen aldia izango du orantxe bertan. Baina, ezke zangoan, eta orain, ez, orain Sito Alonsoekin barriketan besterik gabe, ez da? Azken erasoa defendatzeko. Williams, jaurtiketa libreak eginez. Hau ez, errebotea, Huskitxek. 10, badu denbora, irukoa da jaurtiketa, ez da sartu, eta horrela bukatu da. Lehenengo zatia Dominion Bilbao Basketek 47, Gipuzkoa Basketek 35, lehenengo zati honen amaiera. Bai, ikusita nola hasi duen Gipuzkoa Basketek bigarren laurdena, hainbesteko zauria ez du iriki Bilbao Basketek, ez? Dominion bikain laurden horren hasieran, hala ere nahiko ondo kudeatu du defensa aldaketa batekin eta aldaketa batzuk egin ondoren Ponsarnauk, eta, bueno, 12 punturen aldea ez da, hainbestekoa, ez atxeen aldia. Atxeen aldia, bere alagara zuekin, gero arte! Hogeita zazpi eta hogeita 15 aurretik da Dominion Bilbao Basket Euskal Derbian Gipuzkoa Basketen kontrako partidu honetan. 47 eta hogeita 15 turne horretan hor daukazue atxeen aldian. Eta badugu protagonista bat, beraz bagoaz zuzenean Juan de la Vega presidentearekin dago, Dominion Bilbao Basketeko presidentearekin. Gizon zoriontsua da ez barik gabe Jota Balillo, Bilbao Basketeko presidente jauna alboan du dagoeneko. Bueno, Gabon, Jota. Ha sido una semana, la semana más esperada desde que habéis entrado al club. Pues sí, era una semana muy esperada porque necesitábamos la llegada de un sponsor principal y por fin ha llegado Dominion, un sponsor muy importante que nos va a dar otro paso más en la consolidación del equipo y en el futuro del equipo. Cuéntanos, ¿cómo ha sido ese proceso de negociación? ¿Cuáles son los pros, los contras? ¿Cómo ha sido ese proceso? Bueno, ha sido un proceso de negociación largo porque esta gente es una empresa muy seria y quería tener todo claro y conocer la situación del club totalmente. Evidentemente partimos con una herencia complicada, con una deuda muy grande y ellos querían tenerlo todo muy claro. Al final se les ha aclarado, se les ha dado toda la información, hemos preparado con ellos un plan de viabilidad hace 5 años y bueno, empezamos a desarrollarlo y estamos muy contentos y muy animados porque el futuro está mucho más claro. Es una empresa de gran solera, seria, me imagino que la confianza será mutua hacia los dos clubes, entre el club y el sponsor, pero desde luego la situación del club, la deportiva, también habrá sido un acicate importante para Dominion. Pues sí, era también era otro de los factores, ¿no? que el equipo deportivamente llevamos un año que nos ha
nos ha impresionado un poco porque no lo esperábamos, pero bueno, bienvenido, el trabajo de los jugadores, del cuerpo técnico ha sido muy importante y ya también ha influido mucho en que podamos que Dominion confíe en nosotros, Dominion entre en el club, y ya te digo, y para nosotros es una semana muy alegre, es una semana muy importante porque el futuro se ha aclarado mucho. Debut con Dominion, además en un derbi vasco y en el que hasta ahora las cosas van bastante bien para su equipo. Bueno, sí, pero esta liga es muy competitiva, aunque a veces ves la clasificación y dices, joder, hay diferencia, no. A la hora de jugar nadie se puede descuidar, como te creas algo, al final te pueden dar un susto y bueno, el partido lo estamos llevando con una ventaja de 10-12 puntos, pero esto todavía no ha acabado. Pues muchísimas gracias, disfrute del partido y hasta la próxima. Eskerrik asko entzun duzue Jota Balillo gizon zoriontxoa eta gainera bueno, taldeak irabazten ari da, beraz, estreinaldi borobila orain arte. Irabazten ari da bai, Josean Aldalur, 47 eta 35, lehenengo zatian talde hobea dela erakutsi du orain arte Bilbao Basketek, eta naiz eta krisialdiak pasa, hala ere Gipuzkoa Basket etorri da gero gora, ezta? Bai, errotazioak hasi ondoren, ikusi ditugu zailtasunak, bueno, kontuan izan behar dugu, David Olasek hiru falta dituela, Julen Olaizolak kolpe latza jaso duela sudurren guruan, eta eserita egon dela, bakarrik 3 minutu jokatzeko aukera izan dituela, eta hori aprobetxatu du oso ondo Dominionek, Latavius Williamsek, Erbelek eta Todorovicek sarraski egin dute, erreboteko lan hortan, eta balorazio kontuetan alde nabarmena dago horregatik, ez dakigu ze gertatuko da, bigarren zatiari begira. 12 puntukoa da diferentzia, gogoan izan Barcelona eta Sevilla ere jokatzen ari direla, 78 eta 61 momentu honetan, baina Ponsarnok beti esaten du, naiz eta zuloan egon une baten, parke horretan edo kantxan ebatu egin behar zaio lurrari eta aurrera egin, ez da? Bai, bakoitza bere lana bete behar du, eta nik uste dut, nire ikuspuntutik asmatu egin duela ustart hortan, bazirudien Dominion bazikoala markagailuan, 14 punturen aldea, parzial galanta sartu ondoren, baina gero aldaketa batzuk egin ondoren lortu egin du, onbidera ekartzea taldea, hor berriz ere Jordanekin oso ondo jokatu du, egia da antolatzaile posizioa hortan ez dagoela askorik eta txalotzeko uztartea eskatu du. Eta Juan de la Vega, Williams eta Jared Jordan dira bi baloratuenak orain arte. Bai. Latavius Williamsek sekulako inpaktua izan du kantxaratu denean, erreboteetan baita puntua sartzen, hoi bataz bestekoa iasan hoi baino altuagoa izaten ari da, jokalari estatu batuararen kasuan, 9 puntu, 6 errebote eta 19ko balorazioa. Eta bestaldean oso zuzen ekin dio lehiari Jared Jordanek, gainera 9 puntu sartzeaz gain 7 asistentzia banatu ditu dagoeneko eta 15ko balorazioa darama baita ere azpimarratu Gipuzkoaren artean Will Hanlik hasieran nahiko burua uste ekarri dizkio Sito Alonsoren taldeari eta bera da taldeko saskiratzaile nagusia Dani Diezekin batera, biek 10 puntu dituzte, baina Hanlik gutxiago jarti du saskit. Azteko dena prest, bigarren zatiari ekiteko dena prest, Miribilan, 47 Dominion Bilbao Basketek, 35 ditu GBCek. Eta orain partidua dago hemen, presidenteak berak ere esan du, eta badilo. Bai, noski baietz, haindikan 20 minutu luze gelditzen dira, eta, badirudi, jokalari guztiak jokatzen moduan daudela, atxeenetikan zetorren momentuan Olaizolak ere keinu bat egin du, ondo dagoela jokatzeko moduan, eta horrek ere beste errotazio bat barrukaldean emango dio Gipuzkoa Basketik. Begira Mumbruk lehenengo zatian egin duen gauza bera, ez da? Posteatu hor, lehenengo jokaldian eta sartu. Askotan jokatzen du Dominionek Mumbrurentzat lehenengo erasoaldietan. Oso jokalari fidagarria da eta behin eta berriz erakusten du, trebezia. Errebotea orain Erbelek. Bostekoa, oker espanago, Bilbao Basketek behintzat, Dominion Bilbao Basketek partidua hasi duen berbera du. Bai, hala da. Eta Gipuzkoa Basketek ere bai. Ez din dago eta hasieran ez da kantxaratu din. Grimau baizik, beraz ez da bosteko bera. Aldaketa hori baino ez dago. Pertsonala egin diote hor, Taku Andini. Beste datu aipagarri bat, eta nahiko harrigarria da Dani Diezek ez zuela orain arte erreboterik hartu. Ligan errebote gehien hartzen duenen artean da. Defentsako errebotetan nagusia, baina gaurkoan orain arte ez du bat ere hartu.
antibiotikoak hartzen da bile, erreboteak ez, baina antibiotikoak bai, eta horrek fisikoki gorputza ahuldu egiten duela tano dakigu, baina goi mailako kirolean are eta garrantzitsuagoa da hori. Hortxe laugarren askatzen zuten zale, David Doblasen laugarren. Eta Doblas berriz epaile nagusiari begira. Bertantz, barrurantzako keinua gorputza atzera eta sartu. Itxura zerraz. Bai, errazegiari da jokatzen, ez? Jordanen defensa ez da hainbestekoa eta ondo aprobetxatu du hor aldaketa bat izan ondoren beire aurka jokatzeko. Bakarri gelditu da Doblas, ez du sartuko, Diezek bai. Lehenengo rebote. Eta 2 puntuak. Sari moduan. Faltan botatzen dira, Tako Handinen puntuak eta Doblasenak, ez? Oso garrantzie handiko jokalariak dira, ez? Gipuzkoa Basketen bostekoan, lehenengo zatia oso gaizki jokatu dute, Tako Handinek 4 baloi galdu ditu, David Doblas denbora asko egin du aulkian, eta asko nabaritzen da, ez? Bi jokalari hauen produzioa. Bertantz, horrek ere anaiari animoak emango zizkion, lehengoan berriro ere belauna txikitu du eta besarkada bat, hemen noski, Davis Bertantz. Tako Handin, ez. Hanley uztaira behira zegoen. Errebotearen bila, ez zuen espero horrelakorik. Eta beraz, baloia beltza izango da Dominionentzat. Miribilako zaleak pozik eta gustora dira. Egia esan, gaur egun, beti ez da, baina gaur egun zein garrantzitsua den dirua. Edo zen puntako kiroletan. Noski bai, ez, segurtasuna ematen du, ez, eta, bueno, poza galanta, aldi berean, eta horrek esan duzu moduan, lasaitasun izugarria ematen du klubean. Herbel, begira, derrigorrez, alabearrez egindakoa zen, eta Herbelek sartu egin du hirukoa. Besteak beste, klub honek, momentu txarretan aurrera egin baldin badu eta eutsi baldin badio Orekari. Herbel eta Mumbrú eta Raúl Lópezen aldagela barruko lanari esker ere izan da. Eskarmentu handikoak dira, asko ikusitakoak ere bai. Bai. Horrek laguntzen du. Urte asko, daramatzate, ez? Saskibaloi munduan, gauzo berenak ikusi dituzte, ez? Larrosak eta Arantzak eta, bueno, momentu larrietan, hor egon dira, ez? Eta, bueno, begira, nun dagoen momentu enten Dominion Bilbao Basket. Jordan eta Diezek labur, baina uztaia ikutu du behintzat, eta berriro ere beste eraso bat izango du. Tako Handin, hau bai, hau sartu da, hirukoa, Tako Handinek, arnasa emango dio berriro ere, bere taldeari 40. puntu honek. Bestaldean, esan edu, beste txokoan oso defentsa gogorra egin diote, eta Jordanek. Raúl López, azpikaldetik, bestalderaino. 9 segundu, Mumbrú. Diez dauka gainean, Todorovicek. Urratxak, garbiak, behare kontuatu da. Zergatik horrez, bikoa. Hirukoaren bila pauso atzera. Hortxe, marran zegoenez, baina pentsatuko zuen baia, hemen agoela, hobeto hirukoa baldin bada. Eta hor Hanlik ustez zailena eginda zeukanean, lehenengo baloia jaso, ez da? Eta gero Herbel atzean utzi, hala ere gero ez du sartu. Baloia dena den zuria da. Baloia Gipuzkoa Basketentza da. Zer da, zapatila lotzen, Raúl López. Jordan, aurkitu du Tako Handin, hirukoa da. Bikoa da bai, arrazoia bikoa da, baina berriro ere ez ustean harrapatu dituzte Bilbao Basketeko defentsa. Ondoko marratikan egindako jokaldiak, orain artekoak, zerbait hobeagoak Gipuzkoa Basketenak. Hala ere, arrisku sensazio gehiagirik ez du banatzen Gipuzkoa Baskete partida honetan, ez? Badirudi kontrolpean daukala momentu honetan Bilbao Baskete partida. Zertela batzuk erakusten ditu, noiz behinka, baina erritmo hontan badirudi nahiko ondo kudeatuta daukala eta bideratuta Gipuzkoa Basketek Dominion Bilbao Baskete partida. Bai, lehen JJ da Olillok ere esan du 10 puntuko diferentzia horren bueltan dabiltza, ez da? Tako Handin, Jordan,
Doblas, Keinua, Jordani bestaldera, ekstra pasaren bila, ez, oso laburra. Estatuatuarraren jaurtiketa. Bai, eta David Doblas 3 segundo egiteko arriskuan, horregatikan, ez armaietatikan horren eske. Pase gehiegi, beha barruan zegoen momentuan. Bai, eta hemen laguna garbi zeukan, ez da? Konturatu dira, Miribilako zaleak taldeak laguntza behar duela, Mumbrú. Atzean du Herbel. Hirukoa da berriro, hau ez. Gaur Mumbruk ez dauka hainbesteko errestasunik bere hirukoa bilatzeko, ez ondo zainduta dauka Dani Diezek. Espezializa da, beste areta. Hor lapurtu egin du, Mumbruk, bakarrik. Ez espero, goitiberakorik, ez da? Horre txikizio. Orain berriro Raúl López baloia lapurtuz. Jaurtik, eta sartu. Zutik Miribila. Itzule egin diote Kanola gainera partziala. Zezpite hau txokoa zen, hortxe bueltan. Hala ere badirudi, ez da? Begiratuko dute, 3 edo 2 izan den. Bai. Baina hori Raúl Lópezek zein erraz egin duen eta gustora gainera esan du. Lapurtutakoa da, naiz eta erreboterik ez, jaurti ingo dut. Hau sartu ezkero jendea dantzan impliko dut. Bai, beak ere badaki, ez irakurketa azkarra eta ona egiten du. Ikusita nola dagoen markagailua, konfiantza izugarria. Askotan entrenatzen dira, ez? Saio guztietan horrelako jaurtiketan, ez? Aurrez aurre, defentsari gabe, eta aldi berean ere erreboteko aukera bat zeukaten, ez? Dominion Bilbao Basketeko jokalari. Zer diote, bikoa dela? Bai, zapaltzen ari zen. Eskuin oinarekin eta alaxe ikusi dute bai. Nahiko garbia izan da. Bai. Orain arte gaineaz esan behar da, ez? Bai Perea, Redondo eta Kajideren epaiketa oso zuzena dela. Raúl Lópezen falta. Sufritzen ari da Doblas, Bai, ez dago gustora, ez? Ezin du barrukaldean Todorovicen lana bikaina, Herbelen laguntza izugarria, eta ez hori bakarrik, beak ere ez du aurkitzen, ez nahi duen jokoa. Juan Din eta Hanli, Jordanen bila ari da, aurkitu du, Hanli, Din, bestaldean dago, 4 segundu, Jordan, eta igerri egin dio Raúl Lópezen. Ez da atrebitu, nik uste, atzetik, Mumbrú hirukoa, bai! Ezin zer utxik egin, Hain bakar ikusi du bere burua, lehenengo jaurtiketa izan du, hain bakarti eta disfrutatu egin du. Hemen eman dion pase horrekin ezin zen utxik egin. Hankapetik, ez da, iruditu zait, bizkarrez eta hankapetik izan dela. Oso politxea izan da, ederra. Hori topean ikusiko dugu, seguro. Eta Dani Diezen falta, berriro Mumbruk beste baloi bat berreskuratu du. Txakalaldia berriz ere, Hemen 9 puntu kaldea dagoeneko, eta hau badirudi goraka dijoala. Eta beraz, antolatzailea aldatzea erabaki du Jaume Ponsarnau. Zer den urgaineko aparretan bitxetan ibiltzea, ez da? Iruditu zait lehen, eta hala esango nuke, Juan, zuk gogoan izango duzu behar bada, baina presidentea JJ Badilok, Bilbao Basketeko presidenteak esan duela, kirol mailan gertatzen ari diren emaitzak berak ere ez zituela espero. Noski, hori behin baino gehiagotan adierazi du urtean zehar, eta noski, argi dago, uste dute Bilbao Basketek daraman demoraldia zuela inork espero. Mira, 4 puntu jarraian orain Dani Diezek. Ondo Gipuzkoa Basket. Bai, hemen ez du inork amore ematen. Ondo Dani Diez, lehen pertsonala adierazti diote, asarretu da bere buruarekin, da begira, bi baloi, jokaldi, bi jarraian bi baloi. Orain Mumbrú da itxura batean pikatu dena. Esnatu dira biak, Bai, ikusten ari gara. Borroka latza daukate. Baina, noski, goi-mailako saskibaloia da, baina jokalariak pertsonak dira. Eta hauek ere, buruz-burukoetan, oihartu egiten dira, bata bestearen kontra. Kirol mailan, noski, jakina. Bai, noski bai. Eta hori ikuslearen mesedetan da. Bai, kalitate handiko jokalaria dira, ez, eta onartu du. Mumbruk akats bat egin duela, baina begira, ez, nolako erantzuna banatzen ari da. Orain Herbele, kutsartea, Dominion. Bilbao Basketek 77, Gipuzkoa Basketek 46.
67 ditu Dominion Bilbao Basketek, 46 Gipuzkoa Basketek, Euskal Derbian beltzak nagusi. Festa da, bilbotarrentzat babesle berria dutelako, gaur estrenatu dute kamiseta hori Dominion izenarekin, eta nola ari diren ospatzen. Orain arte behintzat, garbi goitik. Bai, partida polita ikusten ari gara, ez? Bueno, egiari zuen jezkeo asko sufritzen ere momentu batzuetan Gipuzkoa Basket, baina esan behar dugu, Dominion Bilbao Basket, saskibaloi ederra jokatzen ari dela. Laugarren dira salkapenean, Bai, horregatik, Ponsarnauk neko garbi adirazi du, ez? Azkeneko ustarte honetan, erritmoan ez dutela asmatu eta zerbait zuzendu beharrean ikusten duela bere taldea, ez? Saskibaloi ona egiten saiatu behar dugu eta hortan nik uste dut jokatu beharko dutela, ez? Momentu honetan talde Gipuzkoarrak bostekoak eta, bueno, ea hor berriz ere sartzen diran partida. Gogoan izan, Donostian 80 eta 67 irabazi zuela Gipuzkoa Basketek, eta rebantxa gogoa ere, kirol rebantxa beti ere, izango du. Odolkiak ordainetan, ez da, orain Dominion Bilbao Basketek. Eta lehen aipatutako datua, 9 garaipen jarraian daramatza Miribilan, etxeko taldeak. Aurten Kaik, aurtengo denboraldian, Kaik bakarrik irabazi du, Zaragozako taldeak. Orain, jarrera hori ere Miribilatik kanpora. Eraman beharko dute, horri buruz aritu da estean zehar Sito Alonso, izan ere azkeneko 3 partidak galdu egin dituzte etxetikan kanpora. Ezin dela obsesioa bihurtu, esan du Sito Alonsok, kanpokaldean naturalago jokatu behar dela, hori buruan gehiegi izan gabe. Baina noski laugarren postuan, 3. bila. Bertans! Azken segunduan egindako jaurtiketa, eta berriro ere eraso errebotea Williams. Dominion Bilbao Basketentzat lehenengo itzulia etxetikan kanpo errepikatzea oso zaila izango da, ez? Geota gogortasun gehiago ikusten da, taldeak ere asko daukate jokoan, eta, bueno, etxeko partidak ziurtatu ezkero, posizioa mantentzeko zailkapenean aukerak izango ditu, ez? Dominionek, eta nik uste dut horiek izango dira helburuak momentu honetan, ez? Etxetikan kanpo zerbait lortzen bada, areta hobeto, baina ikusitan nola dagoen momentu honetan Dominion Bilbao Basket zailkapenean txalotzeko denboraldia betetzen ari. 18. garaipena lortuko du gaur, gauzak asko aldatzen ez badira behintzat. 8 porrot egin ditu, eta Barcelona Sevillan jokatzen ari da, Barcelona Sevillaren kontra ari da jokatzen, baina Barcelonak ere irabazi egingo du gaurko partidua. Beraz, 3. postura ez dira igoko. Jardunaldi honetan behintzat bilbotarrak, baina laugarrenari eutsi egingo diote. Eta gero, playoffetako lehiaketa horri begira, ez da, kruze horiei begira, eta kantxa faktorea, kantxa alde eukitzea oso garrantzitsua da gero, eta Miribilan nola jokatzen ari den talde ikusita. Lehen aipatu duzu, bakarrik Zaragozak irabazi duela hemen, ez? Orduan playoff bate begira, indar izugarria lortuko du, ez? Dominion Bilbao Basketek hemen, eta agian hori da momentu honetan helburua, ez? Denboraldi gehiegi ez da gelditzen, eta, bueno, etxeko partiak irabazizkion, nik uste posizio hori zelkapenean mantentzeko gai direla. Mumbruri txalo, Miribilako jendeak, zaleek, sekulako laurdena egiten. Zenbakiak lortu ditu. Asko sufritu du lehenengo zatian, baina dagoeneko 16 puntu. Lortu ditu. Gogoan izan gaur marka hobetu duela Banitxek, Nosko Banitxek zeukan marka. Orduan 2507 puntukoa zen. Orain Mumbrú da historian zehar, Bilbao Basketen historian zehar, puntu gehien egin dituen jokalaria. Horrelakoak direnean NBA-an eta gelditu egiten dute partidua, eta oroigarrinen bat jaso, eta ez da? Hemen ez dago iturari. Ez omen dia ACB ikusten. Galdetu dugu. Bai, badakit. Ea zerbait egiteko asmoa bazuten, ze noski, lehengoan berdindu egin zuen Banitxena Kairen kontrako 3koarekin, eta gaur lehenengo jokaldian sartu du, historikoa den saskiratze hori. Baina ez ACBek ez duela aukerarik ematen. Ikuskizun aldetikan, espektakulo aldetikan, lagunduko luke. Amerikarrak badakite, ez? Nola saldu, eta hortan maixuak dira. Borg berriro ere kantxan ikusita, neri deigarria ari zaite egiten. Handiufiz zigortuta dago. Hori da. Argi eta garbi.
entrenatzaileak oso garbi ikusten du. Begira ba Borjak, zer egin duen, eta utxartea, orain Dominion Bilbao Basket joan da nabarben eta markagailuan 72 eta 50. Bai, berriz ere laurden notan 25 puntu. Vale, sí. Julen, vamos a jugar él arriba Brown. Jordi, reps. Slip. Jordi, reps. Johan, slip. Now is slip. Julen, le persigues para bloqueo. Jordi, crea molt angle. Vale? Josep, preparat per si te la passen. Vale? And keep playing. Keep playing. Anem a fer una cosa. Passa-la. Si veus el Joan sols, li passes. Si no, passa. Vale? Ja, Joan, Julen, quickly pick and roll. Vale? Rápido pick and roll. Gizon jokatzen duela beti Jaume Ponsarnauk, ezagutzen dugu bere jarrera eta izakera, mundua begiratzeko daukan ikuskizun hori, ez da? Baina ez du herrietarik egiten, ez du tonua aldatzen. Beak ere badaki, ez, eskarmentua handia dauka gaina zegoera hobetan, ez, Jaume Ponsarnauk talde apalakin, bueno, hala ere beak horrela disfrutatzen du, ez, gaurko partida ezinezkoa dela, beak ere badaki, momentu honetan. Orduan zer egin behar du? Bueno, jokalariak nola edo ala ohartu, ea saskibaloia ona egiteko aukera badaukagun, eta bueno, partida berria hasten dugun, ez, berriz ere, abantaila alakoa da, momentu honetan Dominion Bilbao Basketek arriskurik ez dauka partida galtzeko, eta horren jakitun aholkuak horrela banatzen ditu, ez, patxadaz, Jaume Ponsarnauk. Azken erasoa, 3. laurden honetan, Kolom, baloia eskutan duela, bera bakarrik egingo du sarrera, pertsonala egin dio, Olaizolak. Bai, oendikan bonusean sartu gabe, baino hala ere hemen 2 urteketa izango ditu. Behandugi egin dulako, ez, Gipuzkoa Basketek falta hori. Gogoan izan dena den, Gipuzkoa Basketen helburua aurten, Bai. eustea dela mailari. Eta Ponsarnauk ere hori badakideko garbi. 9 garaipen baditu jada, eta bere ligan, esango genuke behekaldeko liga horretan, Fuenlabrada, Bruixa, Manresa, ez da, Sevilla, Andorra, hor partidu garrantzitsuenak irabazita ditu. Ez bakarrik garaipenak, baita aberasak ere. Bai, bere ligan nik uste dut demoraldi borobilari dela betetzen, ez? Eta ikusita nola dagoen partida, beak zertarako erreit egin, ez? Jokalariei, beak badaki gaur ez duela, ez? Partida aurrerateako, segurazki, eta hortan saiatuko da. Denboraz kanpo. Kanpo? Bai. Denboraz kanpo beraz, Dominion Bilbao Basketek 74, Gipuzkoa Basketek 50. 10 minutu falta dira Euskal Derbia bukatzeko, Dominion Bilbao Basket eta Gipuzkoa Basket aurrez aurre. Gustora dira beltzak eta zuriak berriz. Gipuzkoa Basketekoak berriro hor bostak elkarrekin kantxaren erdian bildu eta motelak, 10 minutu, ekin eutsi, ez da, bata beste herri esanez. Bai, noizke bai, duintasunez jokatu behar du azkeneko laurdena, ez? Bueno, momentu hauetan normalean helburu izaten da laurdena irabaztea, albaldi bada, ez? Hogeta 2 punturen aldea dago marka joan. Gaurko partidan ez ditu sartu, ez? Laurden batean 22 puntu Gipuzkoa Basketek, orduan, pentsa, ez? Bueno, egiten badezu kalkulo txiki bat, iaia ezinezkoa da, ez? Irautzea, orduan helburuak hau izaten dira momentu honetan, eta hori, nik uste dut alkarri eskatu dutela. Eta Bilbao Basketek, irabaziko duela badaki, gozatzen ari dira. Zagit, Kolom fisikoki ez du iritsi da partidu honetara, eta lehen ikusi dugu gainera hola altzamenduak eta eginez, ez da? Bai. Behar bada, gero partidu aurrera doan ala atxeen eman honelako ikututa dauden jokalariei, ala... Bai, nik uste baiet hori izango dela helburua, ez? Bueno, oain atxeen atxiki bat hartzen ikusten dugu Raul López ere fisiko aldetikan zaindu beharreko jokalaria da. Eta hauek Dominion Bilbao Basketentzat disfrutatzeko momentuak dira, ez? Ea ondo bukatzen duten, zapore honarekin, askotan, ez? Besoa jatxizkero, zapore gazikozoak izaten dira, eta Sito Alonsok hori ez du onartuko. Rimau!
Pertsonala ikutu egin dio eskuan Mumbruk eta beraz baloia eta 14 segundu jabetzan Gipuzkoa Basketentzat izango dira. Egutegiari begiratu ezkero, Bilbao Basketek, Dominion Bilbao Basketek, etxean dituen partidua gero Tenerife, Joventut eta Unicaja dira. Esan nahi dut, laugarren postu horri eusteko behar badan nahikoak ere bai. Haze errebote hartu duen Frankekor, ez da? 10 barruraino suerte apur bat ere falta zaio orain Gipuzkoa Basketek. Bai, baina, bueno, kontuan izan behar dugu, Todorovic eta Williams lan bikainari betetzen defensako lanean, hor saiatu da, ez? Dani Diez, bakarti xamar ikusten dugu hor Hanleykin batea. Hor barrukaldean, momentu enten Hanley ez dago kantxan eta Dani Diez ahaleginak egiten ditu, ez? Bueno, dagoeneko lortu ditu 16 puntu, baina beste norbaitek ere zerbait egiteko aukerak izan behar ditu. Jarotxevitzek errebotea hor. Frank, azkar jokatu nahi du Josep Frank orain. Pertsonala. Bai, kolpe galenta eta mina hartu du Josep Frantzek eskuan. Behatz batean hartu duela esango nuke, nahiko urrun dagoen arren, baina... Lehen begietan ere izan ditu. Batek gogoan daukan nola betaurrekoekin ere jokatu izan dituen partidu batzuk. Jordi Grimauk berriz bizkarreko mina galante izan zuen, denboraldi hasean badirudi hori aztuta daukala. Eta motos orain jokatu gabe dago. Hori aipatu bat nuen. Denberalekin egon gara eta berak esan dugu asko zobeto dagoela. Animoso. Eta halako batean irukoa, Jarotxevitzek. Hori da, Jarotxevitzek irukoa. Eta, bueno, motosekin jarraituaz esan digu, bueno, bere helburua edo ametsa aurten itzultzea izango ditzatekela, baina oraindik ere goizegi dela esateko. Aukera hori izango ote duen. Mumbru orain barrurantza, bera bakarrik sartu nahirik. Frankentza da baloia. Ez du irukoa jaurti nahi. Ba, ez zegoen erreboterik eta nik uste dut irakurrezketa ona egin duela hor Josep Frank. Horrek Grimauri utzi nahi zion, baina ez da, oraingoan ere. Eta azkenean pertsonala bestaldean Bertans jokora. Bai, kapitainaren ordez, partida puska, Alex Mumbrurena batez ere hirugarren laurden horretan, 12 puntu sartu ditu laurden horretan. Eta ere aipatzen ari dira, ez? Gaurko puntuei esker bera dela klubaren historiako saskiratzaile nagusia. Bertans eta Kolom, irukoa da? Ez. Errebotea azkenean Dani Diezek. Ez dago fin, gaur, Kolom. Ez, baina, bueno, lehen aipatu dugu arrazoikariko bat, ez da? Ba, noski bai ez, ala ere, bueno, saiatzen ari da, ez, baina, 10 puntu bakarri da matza, baina, bueno, joko aldetikan 5 asistentzi ere banatu ditu. Eta minutuak jokatu ditu azkenean, Kolonek 18 minutu dara matza dagoeneko jokoan. 74 eta 45. Barcelona eta Sevilla ere aurrez aurre. Bukatu da partidua, 89 Barcelonak, 83 Sevillak. Beraz, Barcelonak 18. garaipena ere lortu du. Tamaitza horrek Bilbao Basketik kalte, baina Gipuzkoa Basketi on egiten du, ez? Borgen irukoa. Gazteen artean, esango nuke, Dejan Todorovic albo batera utzita, orain azken partidoetan gaur du laugarrena, ez da? Zigorra, esan nahi dut. Dejan Todorovic albo batera utzita, Borgek aurrera pausua eman du. Borgari da erakusten liga honetan jokatzeko gauza badela. Bai, eta nire ikuspuntutikan jokalari honek oso ondo aprobetxatzen ditu, ez? Dauzkan minutuak. Normalean partida guztietan nahiko ondo betetzen du bere lana. Eta entrenatzaile guztiok nahi dute izan horrelako jokalari bat, ez? Beti taldean. Beti prest? Bai. Beti entxufatuta, ez da? Langilea, oso jokalari zuzena da eta eskatutakoa saiatzen da, gutxienez, betetzen. Eta burua gainera argi, esan nahi dute, ez da destentratzen den horietarikoa itxura ematen du. Ikusitakoa ikusita, ez da orain arte ikusi dizkiogun minutuak ikusita, ez duela bururik galtzen sekula. Beti dagoela oso fokus esaten dute orain, ez da? Konzentratuta. Gainera gogoratu oso gaztea dela, 20 urte baino ez ditu.
hori bai, 15 urte zituenetik profesional moduan aritu da, Suedian. Eta tira, horren gaztea izatearren baduela burua eta hotztasun nahikoa. Todorovic, ez. Eta Mumbruzutik, bere talde lagunei ez amore emateko, jarraitzeko eskatuz. Jaurtiketa libreko marratikan alde nabarmena, ez? Honekin 20. jaurtiketa eta hor Gipuzkoa Basketek irakurketa bat egiteko eguna dauka, ez? 7 bakarrik lortu ditu egitea 5 hartzeko. Horrek adierazten du, ez? Vertikaltasuna, joko aldetikan asko gehiago erakutsi duela gaur Dominion Bilbao Basketek. Ametsezko estrenua izango du enpresak. Bai. Babesleak, esan nahi dut. 800.000 euro aurten, bestain beste datorren urtean. Eta atzo, Juan Angoni, enpresaren izenean hitz egin zuen ordezkariak esandakoa da. Ez direla, printzipioz naizta sinatu, 2 urterako bakarrik sinatu duten, ez direla 2 urtez bakarrik etortzeko asmoarekin iritsi. Gehiagorako. Grimau. Sartu egingo da bai, sartu egingo da Jordi Grimauren saskiratzea. Eta jardunaldiari dagokionez, Laboral Kutxak, beste euskal taldeak bihar jokatuko du, bihar eguardian, Valentziaren kontra, eta partidu hori ere, zuzenean eskainiko dizuegu noski, igandero bezalaxe. Laboral Kutxak badakizue, Bertans galdu du pertsonala hor, Williamsen. Bertans galdu du 6-8 hilabeterako, aurreko belaunean, eskuin belaunean, aurreko lotalio gurutzatua apurtu du berriro ere, eta Baskoniak fitxatu egin beharko du, ez da? Hala dirudi, ez, garrantzi handiko jokalaria delako. Utxartea kantxan, 81 Dominionek, 49 Gipuzkoa Basketek. A good ping with a foul, Eta beti jarraitzen du, ez? Horrela, eskatzen die jokalariei alduen guztia emateko, eta, bueno, lehen aipatu duguna, ez? Ezin dituzu besoa jatxi eta Zapore Gazikozoarekin bukatu partida, ez? Irabazten, oso erraz, 20 puntugatik, eta, bueno, oso erraz ari da jokatzen azkeneko minutuak Gipuzkoa Basket, eta ez zaio gehiagi gustatu hori izitu alonso. Bertans eta Bor. Huertansen kontra, Williams, ondo. Jared Jordan eta Huertas berriz ere. Jarochevich baloiaren bila. Aurkitu du laguna, orain Doblas Williamsen kontra. Ez ba, zer den, Haze una. Harrikada. Williamsek lapurtu, Williamsek badaki gaur partiduan hobeto dagoela. Kolom, ez, atzekaldean du Bor, hirukoa egiteko. Hor da Borgena, ez da sartuko, jendeak nahi du Borge, hirukoak ikusten ikusi, sartzen ikusi. Berandu xamar iritsi da hiruko marra hortara, zain egon da hor Kino Kolon, eta iritsi eginda, ez, punteak eta bat egitea hor Huertas. Errebotea Kolomek. Bai, defensak altxa dira momentu honetan, puntuak trukatzen, mugimenduak lantzeko ez dago oztopo gehiagirik, eta, bueno, nik uste bitaldeak nahi dutela, nola edala bukatu eta azkar, hor baldin bada partida. Mumbru! Orain txapela, Jarotxevitzek. Mumbru bera animatu da, esan du, ez da? Partidua dagoen moduan egon da igual utzi egingo diate. Ez dio Jarotxevitzek utzi. Gogoratu Tenerifen egin zuen birrinketa, nahiko antzeko izan zen, pixkanaka, ustaira hurbiltzen joan zen, eta azkenean ezkerrez goitik bera utzi zuen baloia, gaurkoan aurrean Jarotxevitz aurkitu. Grimau kirukoa du? Ez, hau ez, Williams. 11. errebotea lortu du Latavius Williamsek.
Bai, zen minutuak ez dituen beste jokatu. Baina jokatu duen guztia oso ona. Ara. Hori Alejo pasen lehenengo, Williamsentzat. Nik uste nekatuta dagoela, ez? Williams. Bai, ez dakita aldaketa eskatu duen behak edo... Bai, aldaketa irukoitza prestatu du behintzat Sito Alonso. Jordi Grimauk berriro ere irukoa, ez da hau ere. Errebotea, Jordan eta Mumbrú, Doulasek. Bere borroka pertsonalean Doulas, ez da Doulas amore ematen duen horietarikoa. Naiz eta partida nola dagoen denok ikusten dugun. Bakoitzak bere lanari eutsi egin behar dio. Bai, 6 errebote lortu ditu bi erasoan, ez? 10 puntu dagoeneko, baino, partida erabakita dagoen momentuan, ez? Pixka bat txukuntzen Zenbakiak, bere ez da? estadistika, bai. Bai. Kolom, bi segundo. Eta sartu. Bai. Utxartea orain, berriro ere, 87 Dominionek, 63 Gipuzkoa Basket. Bai, oain beste aldean, ez? Gehiago eskatuko du Ponsarnauk defensan duintasunez bukatzeko, ez? Erritmoa pixka bat aldatu du, oain partzia txiki bat lortu du. Hasta el final vamos a defender Dominio cada Bilbao canasta. eta Ponsarnauk Cada canasta defensa vamos a gehiago. defenderla hasta el final. All the way, guys, come on. Now play. Next time. One more time, Lebrau. Vale, Lebrau. Mentality ball inside. Okay? Johan, bad defender, bad shot. Okay? Yeah? They're pressing, pass the ball and play the camera. Tenemos una falta por hacer y quiero que la hagamos en generación de tiros. Use the last one. ¿Vale? Venga, va. Horba. Zu badak, ez du zer esan behar duten, esan aurretik. Hainbeste urte entrenatzen da jokatzen, ez da? Bueno, guk ere ikusi dugu hemeneko garbi, ez? Jokalari guztiak ipurdi altxata, besoa jatxita, eta hori entrenatzaile bati ez zaio gustatzen. Lehen alde batean eta hain bestean, ez? Duintasunez bukatu behar da, eta baloi guztia defenditu behar dira, ez? Eta hortarako eskatu du ustartea argita garbi, Jaume Ponsarnauk. Eta Bilbao Basket lau jokalarirekin. Borga ulkian eserita zegoen, eta Sito Alonso esan duen. Ez du, zezabitza, venga, kantxara. Bai, baina Andrusich oraindik sudadera esaten dugun hori, ez da? Bai. Partidu haserako kamiseta luze hori jantzita. Badaki berak ere, zer daukan. Ze bestela, hau aukera. Bai, noski baiez, minutuak emateko. Bai, Andrusitxi buruz ere hitz egin zuen Sito Alonsok eta esan zuen berari ez zaiola inporta jokalari batek akatsak egiten baldin baditu, baizik eta jokalariaren erreakzioa zer nolakoa den. Eta antza, aurreko partidan akats larri bat egin omen zuen Andrusitxek. Hori dela eta zigortu egin zuen Alonsok eta nik uste honen erreakzioa ez zitzaiola gustatu. Eta txaloak mendiarentzat dira. Bai, Borja Mendia pres dago. Wow! Dotorea. Zer da hori, gero! Malgukiak, Baina Borjek, txikiena. Irabazi du birrinketa txapelketaren bat Suedian. Ba begira. Txautaina Bilbotarrentzat. Pena Gipuzkoarrentzat, noski. Pena eta mina ere bai. Ara! Orain! Ez du asmatu, baina bestela pasea ona zen Jordanek diezi emandakoa. Borjentzat kantuak. Tobias Borj. Eta zutik, miribila. Bai, zutik. Eta bera ere Irribarretxu, nik uste lehenengo aldia dela ikusten duala Irribarretz. Orain ere Sitoren zorionak jaso ditu. Bere gaua izan da, besteak bestez, Latabiusen ere ikaragarria izan da, baina oso pozik Deian Todorovicen besarka da, jasoaz orain. Eta Einako lanarekin benetan pozik. Apena ematen du beste euskal talde baten kontra dela, ez da? Sufritzen ari dena kasu honetan Gipuzkoa Basket delako. Bai, ala izaten da, ez? Ikusita ze partida borobilari da jokatzen Dominio Bilbao Basket, beste taldeak sufritu behar du. Gaur tokatu zaio Gipuzkoa Basketi. Mendean hartuta dauka erabat. Bai. Txamponaren beste aldea, ez? Eta, pozik Tobias Borg, ez? Partida bikaina jokatu du lago. Eta orain gainera, hirukoa bertan ze. Dena dauka alde orain. Dominion Bilbao Baskete.
Errebantxa da, Kirol errebantxa. Han ilunben 80 eta 67, begira. Orain, lehen esan bezala, odolkiak ordainetan. Eta Baskonaren kontra urteko porrotik gogorrena jaso zuen, 29 puntugatik. Oraingoan aldea 27koa da, eta partida ez amaitu ikusiko dugu, baina egia da bi euskal taldeen aurka azkeneko bi lehietan bederen, ez duela zorte handiegirik eduki talde gipuzkoarrak. Aldaketak orain. Josean behar bada, 9 puntura azkartxo iritsi da, 9 garaipen, esan nahi dut. 9 garaipenera azkartxo iritsi da, Gipuzkoa Basket eta apur bat ustu bezala, edo hau ez da bere liga eta ezin badu ezin. Nire ikuspuntutik errealitate hau da, ez? Sailkapenak ez duen gainatzen, ez? Agian lehenengo 3, 4, 5 jarruena ditan bai, baina ikusita nola dagoen momentu enten sailkapena nahiko garbi dago nola ari den jokatzen Dominio Bilbao Basket eta Gipuzkoa Basket. Gipuzkoa Basketen liga bestea da, egutegiak ere zeren handia da izaten du. Eta, bueno, bere momentuak Gipuzkoa Basketek oso ondo aprobetxatu ditu, lehen aipatu duzun momentuan, ez? Bere... Ligako taldeen kontra irabazi egin du beti. Bere liga bikainari delako jokatzen. Mendiak ere egin du jaurtiketa bat, Jendeak horre saskiratzea ikusi nahi zuen noski. 21 segundu, nik uste eraso honekin bukatuko dela ja partidua. Ez du presa handirik eukiko eta Gipuzkoa Basketek. 82 eta 76 gozatzen gaur bilbotarrak. Gozatzen gaur eta demoraldi osoan zehar, Bilbao Basketeko zaleak ere bai, ez bakarrik jokalariak eta klubeko agintariak, zaleak ere bai. Gortasek asmatu ez, bukatu da norgehiagoka, bukatu da neurketa, irabazi egin dio Dominion Bilbao Basketek Gipuzkoa Basketi. Euskal Derbian garaipena lortu dute, beltzek izena estrenatu egin dute gaur, eta izena estrenatzeaz batera partidua irabazi ere bai. Denboraldi aparta ari dira egiten Miribilan, Kaik bakarrik lortu zuen garaipena hemen, gaur burumakur joango dira Gipuzkoarrak berriro ere Donostiara. 82 eta 76. Juan de la Vega ez dakite protagonistaren bat... Aurki Dani Diezekin hitz egiteko moduan izango gara, ondoren ere Bilbao Basketeko jokalarien batekin hitz egiten saiatu gara, baina lehenik eta behin nortxeagian ikusi dezakezua irudian Gipuzkoa Basketeko jokalariak Erpinera etorri dira, kantxako Erpinera eta bere zaleai eskertzeko, eta, jarraian Dani Diezekin, gara, alboan daukagu. Bueno, Dani, la verdad que se había hablado mucho, ¿no?, de la dureza, de cómo comenzar el partido. Al principio sí que habéis aguantado el primer golpe, pero a partir del segundo ya parece que os habéis venido un poco abajo. Nada, al principio hemos empezado bien, pero luego ya sabemos que esta cancha aprieta mucho y han hecho las cosas muy bien, les han metido todas y nosotros no hemos tenido acierto y eso ha decantado el partido. Muchísimas gracias, Iso, por el resto de partidos. Hortxe protagonista baten hitzak eta jarraian beste batekin hitz egingo dugu. Bilbao Basketeko kapitaina. Gainera, egun historikoa berarentzat, zorionak, Alex. El partido al principio más o menos parece que ellos habían aguantado vuestros golpes, pero sobre todo en el segundo y en el tercer cuarto, con una gran reacción vuestra, se ha roto definitivamente. Sí, llevamos una ventaja y al final, pues con 2 o 3 robos nos hemos venido arriba, hemos roto el partido y a partir de ahí pues hemos mantenido un poco la diferencia. Para ti un día histórico, ¿no? Con esos 2 primeros puntos, además en la primera jugada del partido, pues pasas a la historia del Bilbao Basket. Bueno, contento, orgulloso, se van cumpliendo cosas, pues nada, contento. Pues a seguir así, a seguir rompiendo récords. Muchas gracias, Alex. Zunzeba oso pozik, gaurkoa bere eguna izan da, besteak beste, berak hortik aurrera taldeko historiako saskiratzaile nagusia baita, Alex Mumbrú. 82 eta 76 azken emaitza, irabazle Dominion Bilbao Basket, izen berria, baina etxean irabazten jarraitzen dute. Zer legona da hori? Oso ondo, estrenatu du, babeslea, Dominion Bilbao Basketek, nik esako nuke menpean hartu duela, aurkaria bigarren laurdenetikan, hor sarraski galanta egin dute Bilbao Basketen pivotak, eta partida borobila jokatu du gaur Dominion Bilbao Basket.
82 eta 76 hor dira datuak, besterik ez ba, gure aldetik, Euskal Derbia, Miribilan, Bilbao Basketek irabazi du, Dominion Bilbao Basketek irabazi du. Bihar, Josean, Laboral Kutxa eta Valentziaren arteko, eskerrik asko? Eskerrik asko zu. Eskerrik asko zuei ere hor izateagatik, gazteak 25 urte bete ditu, orain gala handia hemen ETV baten, agur!